Bihartik hasi eta abuztuaren 31 bitartean Lizardi Institutuaren patioan aparkatu beharko dute beren autoa azken portuko auzokideek. Izan ere, Bizkaia kaleko aparkalekuak garai batean Arrona anaiak zegoen parean, aisialdirako gunea antolatu dute udako ospakizunei begira. Bertan, gaztetxoentzat eta hain gazten ez direnentzako parke bat ezarri du udalak, talka autoak besteak beste. Azken portuko herritarrek erabakiaren berri izan zutenean, ordea aparkatzeko tokin gehiago eskatu zioten udalari. Honen aurrean, udalak Lizardi Institutuko patioan aparkatlekua antolatzea erabaki du. Guztira, 94 aparkaleku antolatuko ditu Xabier Lizardi Institutuko lurretan. Ikasleak oporretan daudela, aprobetxatuz, abuztuaren amaiera arte aparkaleku bezala funtzionatuko du patioak. Zarauzko udalak Lizardi Institutuko zuzendaritza taldeari beren borondatea eskertu nahi izan die, hauei esker herritarrek aparkatzeko arazo gutxiago izango baitute, jendetza biltzen den hilabete honetan. Bestalde, auzokideei pazientzia eskatzen die batez ere azken portuko lanak bukatzen dituzten artean. Auzokoen bizi kalitatea hobetuko dituen lanak direla eta urte amaierako bukatuta egongo direla espero dute. Denbora horretan auzoan aparkalekua egin eta auzoa hiritartzeko plana aurrera eramango dute langileek. Izan ere, auzoan aparkatzeko garaian arazo ugari izaten zen. Honekin batera hiritarte egoera ere hobetzeko erabakia hartu zuen Zarauzko udalak.